jo, eski bain talde asko ez dare musika urbanoa bezala egiten eta hola. Eta Markelek esan zigun, hori da zarrak zaretela. Osea, hori pentsatzen badezu bola, da zarrak zaudetela, eta eski igual egie da, Askotan, jendeak jartzen dizu etiketa, zuk egiten duzu, punka, zuk egiten duzu popa, eta orduan, horregatik zea modu batera o bestera, eta horregatik entzun behar duzu A edo B, eta da, igual Brigada Lokokoak entzuten du Aitana, Fuego, eta gustatzen zaio pilo bat. Ekartzeitu prakamotzak bakarrik kargaiteko. Izeritzen detelako pilo bat, eta orduan gero aldatzeko, da, pixkat kirola, bezala, Bai. dugu. Gu daukagu, el klitxe Manford & Sons pila gustatzen zaigu, eta, Markusekin kolaboratzea izango zen, la hostia. Uste emaien bat iritsi zaila, noiz bai. Por si acaso. Eta erantzunik heldu da? Baina disko guztietan, atatzen dugu diskoa eta email bat bidaltzen dugu, beti. Iten dugu bersioa sartu, manzillatu, behin nekatzen ganean, beste bat.